Kaixo, Gabon eta ongi etorriak Hamaika Telebistako kulturzuloko denboraldi berrira. Ikusten dozuenez, denboraldi honetan ere, ikasturte honetan ere, hemen egongo gara zuekin eta musika eta literatura proposamen berriak ekarriko ditugu, aukera berriak, baina hemen egongo garenak betikoak izango gara, ezta Santi? Zorionez bai, edo zoritzarra. Hemen egongo gara, gaurkoan Santi ekarri dut hona, nire albora, eta berak bi proposamen ekarri dizkigu, bat barri-barria, labetik atera berria dana, eta labetik esaten du, justo zuhiltzaile berezi baten historia kontatzen du. Bai, Ray Bradburyren Fahrenheit 451 liburua da, lehen aldiz euskaratuta, Nagore Tolosak itzultzaile bezala, itzulita, egia esan, liburu kuriosoak gehien bat ikusita 1950 urtean idatzi zuelako, eta sar genezake literatura fantastikoan edo zientzia fikzioan. Autoreak berak ez zaio gustatzen zientzia fikzio idazle bat bezala kokatzea bere burua, baizik eta berak esaten duen bezala, gitxi gora bera, ipuin pentsakera aldatzeko egiten dituen egilea, esan genezake. Esan dugu protagonista zuhiltzaile bat dela, liburuak erretzen dituen zuhiltzaile bat, eta liburuekin batera pentsamenduak. Bai, eleberria izatezko kadezakegu azkenean gizarte oso berezi batetan, ez? Non pentsakera eta irakurketa deibekatuta daudela, orduan zuhiltzaileen bete beharrak liburuak erretzea dira, eta adibidez, kasu honetan liburu honen protagonista bere kaskuan 451 zenbakia dauka jarrita, eta kuriosoa da, Fahrenheit 451 dalako gradu edo bero gradu neurketa bat, eta hortan ja papera eta liburuak erretzen duten temperatura. Zuk esan duzu fikzioa dela, baina pizkat historio negaz, protagonista negaz, metafora edo bat egin daitekela. Igual ikusi aldiogu zentzu bat, edo lotura bat, ez dakit agian esango diazu ezetz, 1984 edo horrelako... Bai, literatura mota bera da. Azken finean planteatzen du gizarte mota bat, non pentsakera individuala debekatuta dago. Bai pentsakera individuala eta bai liburuen irakurketa pentsakera individual hori bultzatzen duelako irakurketak. Orduan, zuhiltzailearen papera hori da, liburuak erretzea, ahalik eta liburu gehien erre, pertsonaren pentsa molde mota hori murrizteko. Azkenean, zoriontasuna estatu honetan edo gizarte mota honetan pentsakera bakarra izan behar delako, eta helburu bakarra bai. Zuk esan duzu Nagore Tolosaren itzulpena dela, beti egiten dizuet galdera berdina, baina askotan zalantzan jartzen delako gauza bat delako, erraz irakurtzen den itzulpena edo? Egia esan bai, eta endela gitxi Nagoreri entzun nion elkarrizketa batetan berak esaten zuen itzultzaile bezala alik eta bere presentziak itzien nabarmendu behar zela itzulpen non bat izateko. Bera zenbat eta bigarren plano batetan gehiago geratzea, berarentzako hobe dela hori. Ez nabaritzea bere eskua bertan edo lanean sartu dela. Nori gomendatuko zenioke liburu hau eskuartean hartzeko edo? Perfila izango litzateke literatura fantastikoa maite duten irakurlei bideratuta dauela.
adibidez bai Huxley, Orwell eta olako idazleak gustoko dituen jendearentzako. Gehien bat, novelaren hildo edo perfil orokorra antzekoa edo hildo hortatik doalako, azkenean gizarte mota konkretu bat planteatzen dute, eta gizarte hortan kontrol soziala eta pentsamendu bakarra hildo nagusia dalako, ditxo gara bera. Eta nik esku artean dudan letren bidez kontatuko historia honetatik, irudien bitartez kontatutako beste batera pasako gara, ezta? Kasu honetan, Likungu marrazkilarri txinatarra eta Oite gidoilari frantziarrak egindako lan bat dakartzuete gaurkoan. Una vida en China, lehenengo partia esango litzateke El tiempo del padre, bigarren partia bat ateratzeko dabe bai, eta kontatzen du Likunguren bizipena, azkenean Txina 50. urtea, 1950. urte hortan, behin komunismoak gerra zibila irabazi zuenean eta Mao poterea heldu zanean, feudalismo batetik komunismoara pasa behar izan zuten urte gitxitan, eta horretarako Mao bihurtu zuten jaunko miresgarri batetan, eta erraminta ezberdinen bitartez lortu zuten, edo lortu nahi izan zuten gizartearen pentsakera aldatzea be bai. Esan nahi dut. Azkenean erabili zuten tresna ezberdinak iraultza kulturala izango litzateke bat, eta horren bitartez lortu zuten txinatar gizartearen evoluzio historiko guzti hori eraldatzea. Eta horren bitartez, azkenean burgesiaren kontrako erasoak, feudalismoaren kontrako erasoak, pentsakera bakartia bebai, pixka bat liburu honekin bebai horran lotuta edo bilduta, eta bera gaztetatik bizi izan zuen garai hori, gehien bat bere aita regimenaren edo komunismoaren langilea zalako, eta tarte hortan 10 urtero ikusten dira zenolako aldaketak egon ziren txinatar gizartean. Marrazkietan, bera oso estilo pertsonala dauka, egia esan oso txuribeltzez egindako komiki bat da, baina ikusten da txinatar kulturaren eta euren kontzeptuak agertzen direla bertan bai, marrazkeran eta bai historian. Zau duituta igual autobiografia bat komiki batean ikustera, ezta? Edo komikien bitartez? Agian oso komik ez. Nik uste horren bai modan jarri dala horrelako eleurri grafikoak edo komikiak. Azken finean oso tresna erakargarria delako irakurlearentzat beste realitate bat ezagutzeko. Badaude beste kasu batzuk, adibidez Guy Delisle dela beste komikilari frantziar bat, erabili izan ditu bidai ezberdinak bai Txinara, bai Indonesiara, eta eguneroko bertako bizitza zelarazteko, ez? Autobiografia bat, zaila da bai kontatzea zure familiak jasan izan dituen errealitateak eta jasan izan dituen aldaerak, ez? Baina, oso nahiko kuriosoa. Eta beste gauza bat ikusi duguna gehiagotan, bi autoren artean egindako lan bat izan da, ondo uztartzen direla uste duzu, edo? Bai, azkenean, ikusita gero be bai, marrazkilaria Likungu txinatarra dela eta Oite frantziara da. Orduan nik uste saiatu direla kultura, ekialdeko kultura eta mendebaldeko kultura bateratzea Txina nolako prozedura izan duen Mao izan zenetik. Ikusten dabe bai gero, Maok zituen sinismenak eta bere Txina eredu kontzeptua asko aldatu dela gaur egun, ez? Gehien bat Txina
adaptatu delako kapitalismora, eta azkenean begiak zabaldu izan baluke orain 5 urtetik hona, harrituko litzateke ziur. Bueno, laburtuko dugu pizkat ekarritakoa, alde batetik Una vida en China, novela grafikoa, Maoren garaiez hitz egiten diguna, eta beste aldetik Txalapartoko azkenengotariko liburua, Fahrenheit 4 bat, eta, fikziozko historioa, baina errealitate asko daukana ere, ezta? Bai, hombre, biak izatez badaukate hor aman komunean puntu ezberdinak, hombre, bai narratiba aldetik eta estiloaren aldetik guztiz ezberdinak, baina biak esan genezake jorratu dutela gai antzeko bat, ez? Azkenean kontrol soziala, pentsamendu bakarra, eta horren aurkako sistema jartzen dituen tresnak. Eskerrik asko Santi gaur ekarri diguzuenagatik, gaur badakizue proposamena hausnartzeko dela, eta badakizu ere datorren astean hemen egongo garela berriro Hamaika Telebistako kulturzuloan. Ondo segi!